abagun egokia euskararen eta euskalgintzaren errealitatea erakusteko. Hemen, Madrilen, Espainia osorako. Eta zabalkunde lana egiteko. Zabalkunde lana egiteko hiru erakunden artean. Etxepare Institutuaren aldetik, Euskal Herriko Adiskideen Elkartearen aldetik, eta Euskaltzaindien aldetik. Uste dugu, bide horretatik abiatuta, bene-benetan, zin-zinez betetzen ditugula, gure betiko helburuak, gure betiko xedeak. Zein dira hoiek, bagaurko mundu honetan, betidanik daukagun euskara eta euskal kultura zabaltzea, helaraztea eta noranai igortzea eta bidaltzea.